Bai. Eta zelango poderea edo zelango almenak eta dekoz anbotoko horrek, Señoriak, señoreak. hori da, bueno, delango tamen izan dugu konsulta Andrea dala, ezta? Eta gero hori bai, beti izaten da, onesian joan bat dela beharana, ze txarrezan joan azkero be, badeko zela, karo. Da, hori konzeptu hori beti egon da ez bakarrik gure mitologian, bestetan da bai, bien hil mal, ez da narderaz, ez da. Orduen, ondo donari, beti ondo atendi du, eta txarto donari txarto. Horreti da oso hor, baldintza batzuk,